Arratsaldeon, heldu gara biltzar amaierara, hau izango da azkenengo mahai burua. Eskerrik asko danoi, azken arte gelditzeagatik, eta zorionak antolatzen. Azkenengo hitzaldiaren izenburua, historia klinikoa euskaraz izango da. Zuetako gehienak imaginatzen dut aurrean paziente euskalduna tokatu euskaraz egingo duzela. Bakan batzuk ingurunue segunda zelakoa dan zuen lankideekin euskaraz egiteko aukera izango duzue, eta akaso batek euskaraz idatziko dago, Heterogeneidade honetan, hitzaldi honen helburua izango da danon artean solas salditxo bat egitea, esperientziak trukatzea, eztabaidatzea, eta horretarako denbora izateko, gonbidatu ditugu 4 hizlari, euren olako azalpen laburpentxoa emango da bakoitzak berea, eta gero, danon txanda etorriko da, bai? Eta beste barik, lehenengo hizlari guztiak aurkeztuko dutzu. Lehenengoa Olatza Zubinaste, eskerrik asko zertzagatik. Olatzi informatikaria da, Euskal Herriko Unibertsitatean aritzen da lanean, eta ikerlaria da, IXA taldean dago, eta bera ibili da itzultzaile automatikoaren prozesua martxan jartzen. Eskerrik asko zertzagatik. Gero, Idoia, zuri emongo dut hitza. Idoia Agirre Lasarte psikiatra da, osasun mentalean aritzen da, Gipuzkoako osasun mentalean, aurretan erabeekin. Eta bere hitzaldiaren izena, pentsamendu klinikoa, euskaratik sortua. Euskaraz zeintzu dira gure resistentzia, zeintzu dira gure motivazioa, hortaz arituko da. Eskerrik asko. Hirugarrena Adrian Zelaia da. Adrian traumatologoa da, eta Debabarrenean dabil mental hospitalean, aintzateko taldeko kidea da, eta bere hitzaldian historia klinikoa euskaraz lortzeko pausoez arituko da. Eskerrik asko. Eta azkena, Unai, barkatu, zein da zera izan da? Larrina. Unai Larrina da, Mendaroko ospitaleko prebentzio zerbitzuko medikua da, eta berak historia klinikoa euskaraz lortzeko bere pausoetaz hitz egingo du. Uda nahi dozunean nola, 10 minutu bakoitzak eta hola denbora ukingo dugu besteok eztabaidarako. Ni sortituko naiz de formación profesional. Ez nago hitz egiten zerita. Bueno, nik saiatuko naiz labur izaten, gehienek ezagutzen duzuelako ja itzulbide proiektua. Bueno, Bani Olatzareina naiz, informatikaria eta hizkuntzan azterketa eta prozesamenduan doktorea naiz. Eta gaur egun EHko informatika fakultateko irakaslea naiz, eta esan bezala, IXA taldean ikerlari lanak ere egiten. Itzulbide proiektua nondik sortu zen? Bueno, gu teknologia garatzen dugu, eta batez ere interesak euskara normalizazioan urratsak ematen laguntzea. Eta, bueno, okurritu zitzaigun, osasungintzan lanean hasia ginen, osasungintzako testuekin eta baina, genuken arazo zen ez zegoela testuekin. Eta testuinguru horretan, okurritu zitzaigun, aukera onak zeudela aukerak, osasun txostenak bere alakoan itzuliko zituen itzultzaile automatiko bat sortzen. Euskaratik gaztelanian. Ez denok badakizu zeinen testu inguruan, ez sartuko Osakidetzan bereziki nola funtzionatzen duen, baina arazoa dago ez dela euskaraz sortzen. Asko izaten da, ondoan dagoen medikua, gero irakurriko medikua edo gerizainak ez duelako ulertu. Itzultzaile automatikoak aukera bat izan. Eta, hasi ginen definitzen,
Bai, hoxe. Eta zergatik behar dugu guk geu sortutako itzultzaile automatiko bat? Bueno, 3 arrazoi nagusi ditugu buruan, ez? Zergatik ez Google Translate erabilita? Listo. Bueno, badakizuenez, terminologia oso aberatsa erabiltzen duzu, oso, kriston zabala. Gainera idazketa oso berezia da. Esaldiak ere, ez dakit esaldi definitu daitezken batzutan. Eta hirugarrena, baino ez garrantzitsua baita ere, burujabetza teknologikoagatik. Guk geu, kontrola edukitzeko, guk geu erabiliko ditugun tresnetan. Eta ez dena utzi monstruo informatiko horien esku. Eta orduan, definitzen hasi ginela eta ez dakitzen, itzultzaile neuronalak sortu ziren. Zira batean ez zeuden, hori buruz hitz egiten hasi ginen. Eta, danek erabilitu zuen, ikusi ez ze ondo ibiltzen dian orokorrean. Eta hauek dakate erronka handi bat, da oso ondo dabiltzala, baina oso ondo ibiltzeko, behar dute entrenatzeko, esaldi pare elebidunak kasu honetan, pilo. Pilo badeak, milioiak eta milioiak. Eta guk ez dazke, osasun txostenen testu inguruan, ez zeuden. Baina genitu beste baliabide batzuk. Orduan, hasi ginen, korpus orokorra hartzen, hemendik euskera eta gaztelaniari buruz itzultzen ikasiko zuen, euskera ikasiko zuen eta gaztelania ikasiko zuen, ez? Baita ere begenetan, korpus elebakarra. Zuek egunerokoan, zuek lankidek, gaztelania idatzetako txostena. Zago ze, baina, elebakarrak baldin badira, nola horren besteko korpus handiak beharrezkoak diren, itzulpen automatiko neuronalean, gehienetan erabiltzen da teknika ditzen da back translation, edo, atzera elikadura esaten dugu batzutan euskeraz. Eta horren atzean dagoena da, erabili korpus elebakarra, normalean askoz gehiago egoten dela, korpus elebakarra bakarrik gaztelaniaz, kasu honetan, eta automatikoki euskera ere itzuli. Automatikoki itzuliko ez euskera eta izango euskera hiliko da. Baina gaztelania ondo dago. Ondo dago. Orduan, sortu behar duen testu hori ikasten laguntzen du eta asko. Orduan, hori ere eskuratzen. Kasu, milioi esan. Eta histeriak ere, gaztaude histeri batzuk eta aurkitu genuen guztia, berreabili genuen. Eta horrekin entrenatutako hasierako sisteman, ikusi genituen, aukerak bat zeudela, itzulbideri bultzada hon bat ematera. Adibidez, fibrinoliziaren ondoreko egoera klinikoa ez da askorik aldatu, egiten zuen itzulpena, tras fibrinolisis el estado clínico no ha variado significativamente. Zailagoak ere egiten zituen, baina, klaro, dena ez da gurea. Kasu honetan, egun batzunetik ona, egingariak beltzak dira iruditu zaio, egingariak ez omen du ezagutzen, eta desde unos días se le aparece que son negros, Euskal Herrian. Edo, okerragoa, kasu honetan, esalia gaztelaniakoa zuzena da, baina ikusten bali madegu itzuli du beherakoak tos bezala. Claro, hau bai da larria, igualetza konturatzen ez itzuli duela. Orduan, hau izan zen gure abia puntua. Orduan, proiektua definitu genuen, hasierako itzulbide puntu bat deitu dioguna, hemen erronka nagusi izan zen, osasun alorreko korpus paraleloa, lehenengo korpus paralelo hori sortzea. Eta, parte hartu zenutenen, bakizuek kriston lan eskatu genizuela. Idatzi bartzen dutelako bai euskeraz eta bai gaztelania. Zuek egin entzulten. Eta kriston lan azal. Lortu genuen korpus horrekin, entrenatu genuen testu klinikoekin itzultzaile bat, eta horren ebaluazio egin, gero erakutsiko dizkizu eta horien emaitza. Eta ja, ikusi genituen, aurreratuko izut, emaitza oso onak ziala, aurrera jarraitzea, ez? Eta ja, bigarren, itzulbideri puntu zero ditu diogun, bigarren fase honi, egin genuen izan zen, korpus handitu nahi dugu, baina lan handiegia zen eskatzen genuena, orduan hori, itzulpenak egin beharrean zuzenean, posteikatuko ditugu, orduan, automatikoki itzuli, eta zuzen besterik etzan dira. Eta, horiekin, sistema berrentrenatu dugu, eta aparte hobekuntza batzuk txertatzeko ikerketan
ari geha, egin dut, bale? Gero izango duztu. Eta azkeneko urratsa izango da, osabide globalen integratzea. Eta hori gaude, bukatzen. Bueno, korpusa biltzeko aplikazio bat egin genuen, esaldiak batzelako parekatuta, eta etzan horren erreza. Eta ja korpus horrekin, nahiz eta 30.000 esaldi bakarrik ziren, ikusiko duzuen bezala, oso emaitza onak lortu genituen. Ebalatzeko, 40 bat voluntario egon ziren, bakoitzak 100 esaldi posteitatu behar izan zituen. Ebalazioa sartu genuen, gaztelania euskerako itzultzailea, zergatik? Translationerako erabiltzen dugulako, orduan eragina dake azkeneko emaitza. Eta bi sistema euskera gaztelaniakoa jarri genituen, porque emaitza automatikotan ez zegoen alderi. Eta, ben ikustuzue, emaitzak, zenbakiak zuetan ez zer izango, leu emaitzai automatikoki lortzen dugun neurri bat, adiketa dutuena izan ordun eta hobea. Uste duzuen ez, euskera gaztelania sistemak osan txekoen. Eta orduan, atxetaren emaitza da, posteizioan zenbat edizio egin dituen erabiltzailea. Orduan, zenbaki aliketa txikiena izan orduan eta hobea da. Bostetazen txikia da karaktere maila, mesitz maila. Orduan oso txikia da. Eta, izut datu honek gehiago duela, euskera gaztelania lorantzan, esaldien eguneko 78an etzan ezer editatu behar izan. Posible. Eta, hauek dira, inteligentzia itzulpenetako batzuk, gehien gustatzen zaizkianak dira, hau eta euskeraz idazteko joera ikusi dugu, dana ondo idatzi, sintaktikoki, gramatika, dana ondo, txiko. Gaztelaniaz ez. Sistemak hori ikasten du. Orduan, sistemak ez bihotzerik auskultazioa, murmurioa mantenuta, ronkus asko eta aspirazioko sigilantzeko. Ez dut zeizu. ACP, LVC, colaborantes roncus y sigilantzia suspiratorias. Estiloa ere, kasi. Eta hoxe, badaude ere, gaizki egiten dituenak. Pero batez ere, hemen adibidez, ikusten bali maizue, desinieren bat idatzi du erabiltzaileak, eta itzuli du deposizion. Ez zegoen ondo idatzita, eta ez da gai izan konturatzen hau dezima, esan nahi zuen. Izan barko zuen dutzen duzu. Eta beste honetan dago eman ere, ez du lertu esan molde hori, eta la noche es de 2 días. Itzuli du, ezak egun hondi, pernukta esan behar. Baina, guztat duzuenean, itzulpenean aberitzen agaizki dagoela. Ez da... Ez dira detailetzik, diak egitela. Hori da, bigarren fasean, azkarra okupuz, tratatzen ari dena hobetzeko da generoaren tratamendua, zen euskeran ez dago genero markarik, eta gaztelanian ez bai, orduan, pazientea euskera zer da, el paciente o la paciente. Ez da larria, ez du eraginik ulermenean, baina hobetu baldin badezakegu eta uste gu baietz ba. Eta terminologiare kontrolatzeko esfortzu bat egin nahi dugu. Lokitza iztegi bat itxia, incluso moldatu daitekena espezialitate bat egin beste. Eta kontrolatu izateko termino zehatz bat beti itzultzen dela beste nola. Eta, aprobetxatu dugu baita ere, proiektuan ere hilu jartatzean dagoela, terminologia lan batzuk egiteko, iztegiak bateratzen, eta bat. Eta azkenik hori da, integratza osabide bidetzako tresneta. Aloia sartu. Eta, orduan, lehen martxora arteko, hartu genuen, ez goratzen, posteizioko korpus batekin, eta ja egin ditugu beste berrentrenatze batzuk. Eta ikusi dugu, pixka bat bada ere, hobetzen jarraitzen dela. Gaur egun, posteizioan erabiltzen ari zaretenak, aizate, itzulbide bi erabiltzen, eta ointxe momentu guai ere hau da. Genero eta terminologia lan zen, ikerketa mailan ja emaitza oso positiboa ditugu, eta ja idea pasatzen hori produktura. Eta, gauek dira adibide batzuk. Itzulbide bat eta bien artean aldea oso txikia da. Ikusten bali maizu ez, itzulpenak ezberdinak dira,
esan nahiaren aldetikan ez dago alde gehien. Hori da guk ikusi duguna. Eta hori horrengo gauzak, bukatu, ditugun lana, integrazioare burutu izateko, balioztatzea egin beharko dugu. Gauza guk nola ebalatzen dugun, eta gero benetako entornoan, integratuta, eta hori dana testeatu behar da, eta ondo testeatu behar da. Eta hori dagoela, ja, irekian jarri, bidetik edonork erabiltzen izateko. Eta noski, hau gure esparrutik urruntzen da, baina oso beharrezko izango da, historia klinikoan, Osakidetzan ikusteitikan, bi hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak zehaztu eta profesional sanitarioek komunikatzea. Erabiltzeko aukerak eta listo, ez dakit asko izaten izan. Ni nire emaila jarri izuet, olazkuriñaspe@eh.es, eta baita ere jarri Maite Orenozena, hortxe dagoela, da proiektuko burua, eta ni la salsera.